15 egun barru erizain hauek Finlandiarako bidea hartuko dute, baina atzerrira joan aurretik 4 hilabetez finera ikasten aritu dira. Basa deitzen da niri batera, 2 urtetako kontratua eskaini dostie, ontxe hasieran goiaz auxiliar moduan lan eitzera. Hizkuntza maila egokia eukin arten, da gero ja erizain bezala lanean. Batez beste erizain bakoitzak 2.000 eta 200 euroko soldata oinarria izango du. Lan apur bat fijo bat aurkitzeko nahiko zaila dago, ikasteko bai oso garestia dira ikasketa guztiak oso zaila da sartzia, orduan oportunidade bat da arajutia. Finlandiaz gain Ingalaterra, Arabia Saudi eta Txina euskal erizain bila dabiltza. Arrazoia heziketan maila altua da. Nik uste dut azkenean ondo prestatota gauzela, unibertsitatea handia 3 urte eta nahiko gogorra da. Egoerala, Euskal Herriko Unibertsitatean erizaintza ikasten ari diren ikaslauek etorkizun oparoa izan dezakete. Egoera ez da ona gaur egun eta, kanpora joango nintzateke. Gurean egun erizainen 6,6% langabezian dago. Atzerria euren irtenbide izan daiteke.